sedimentazioa da ikuste da, sedimentu iratutako zer dira. Eta honea aliatu ginean, eta hori zan Great Ocean Road hasierako zera hori. Eta hortik gertu topatu genituen bi osi tipiko. Zerbeza eskuan, da, horako tripakin. Eta guilaka, eta gurekin hitzeiten ontzian luze. Eta kontatu zuen toki bat, zegoela loiteko, eta gu eginen toki baten bila loiteko. Baina, klaro, ni kotxeakin egozei baztaletan loitenek, baina abek ez nikola pitch track. Eta la furgoneta de los melocotones. La flagoneta de los melocotones, eta bestia. Osea, Jesukriston autobusakin, egozei tokitan ezin ginen, zartu, loiteko. Eta abekin, osi abekin hitzeiten, hau gomendetzen zuen, toki hau. Eta hola zan, jaitxik ginen bere ondartza, eta gu bakarrikan. Eta holako itxas bagarrak, egin horrez. Bazean kotxe bat aparkauta, Tasmaniakoa, onditzeko. Eta, baina gebera jaitxik ginen, eta ez zer ginen. Bere zirgore jo ginen, eta kotxe hortze honen dira. Eta holako baten aliatu zen hola txino tankerakoak. Eta zen, Jesus, tokita, gua izin ginen behira, ondartzan, eta ezin ginen ikusi, baina ni bezala hiliko zen, turbantiak inontzita, jata urrutiren egunez, eta hangalduko zuen, hori ikusi denun, pez globoak, baina en sus últimos estertores, hori, ja pasata. Eta, hori, guztia sartzen hemen, itxasotika. Eta ja horrengo egunean, esnatu eta 4 gradu diteziton. Uda zen, uda, hemen ustaila da bezala, goizian 4 gradu diteziton. Claro, ja ni guruzeko horriko txandalakin, zera jartzia jarrika, saku barruan, Adelaidea aliatu baino lehenago gabonetan, zera, saku bat eusin nun, ondartzan login alizeteko. Eta ja hotza itezulako gabian. Eta uda etorri eta guztu, gezurra emate baina bai. Eta orduan hasi ginen Great Ocean Road ezagun hori egiten. Eta horako kostatzen. Aiziak eta itxasuak gaztatutako, toki ez da. Horako parte kurioso da. Arko ere bai. Horako tokita ezintzak jetxi. Fizikoki imposible da, ez da zen goitik hanbeira salto egiten. Eta bertan akatu. Eta duzan London Bridge izena zuen. Honek, eta antzion esplikazioa zen kartelak. Lotuta zegoela eta gero hau ere bai subi bazala da plof intzula eta baina guarte badalat. Eta bar. Hane bai, zer lehio. Hau bastante jendea dozean. Bastante jendea izan. Beti bizkarra ematet, baina hemen jendea bat zela. Eta hola dana gaztatuta erosikioak latza zegoen hor. Azkenean arearria zara ikuste zen. Arearria oso erraz gaztatzea. Eta duzan, topatu nun. Aurrenekoa topatu nun. Ikusi nun, Alice Springsen, baina hoi, istura bat, jaiolako animali bat zen. Orduan, hau zen aurrenekoa topatu nuna. Nola ez, arrapate behar. Gusten? Zupra luze-luzea. Begik handiak ez da zaporra bezala ikusten. Zaparra luze-luzek eta okera behitu ze okera azkar. Gusten? Okera. Hau borroso da arraziak nik erola batean. Bitxu bat zen egin. Naparra gara zen arraziak. Eta jarraitu genuen, hau bestituk dago. Gibson Steps, olako zozi izan. Ikusteko ze tamaina daka aldana, ez da ikusten argazia inor espado arrazoentzi bezala, ikusteko jendea kingurri bezala dela, ze tamaina dake tokioi. Hemen, fakirrak. Nikaperak inda, erki. Hola duten izan ni, beti. Supermerkatuare bat hartzen izan, esperta. Zanen atzian los pilares de la tierra. Eta jarraitu eta hona aliatu ginen, zala ja pelikuletan eta toki guztietan azaltzean Los 12 Apóstoles. Gio kontatu eta zazpi hola dira baina. Nun bai, bere garaia mazaudela amabi eta holako historik. Bai da, beste planetako zera. Zera bezala, zera antza daka, batzuk ikusiko zen El planeta de los simios. Horren antza daka, pelikula zarra. Hasierakoa, Charlton Heston egita. Eta, zera gortako zera matero. Maintzea, falta da hemen. Ez dago libertad, ongarrazkin, horreta. Hemen da, hau da, Australia guztian egualdien aliatzen nintzen puntua.
faro, faroa sartzeko, pagatu inbertzen da, ezki hasiko pagatzen, erosi txoak ikatitan. Eta hor dut beste gila bat zegoen mutza, eta askoz politago. Eta, hau izan Kate Otway, eta hau izan ebai, nik uste koala gehien zuen tokila, Portland ebai, lehenago, eremu hori guztia, nik uste koala densidade ondilena Australia guztian gertatzen zela. Eta, guk karreteretik jute ginean, da jendia bezparaz mazarretan gehatuta. Bona, behita, eta bitezen nola kotxean, da bitezen nola, koalak ikustezian. Eta jendia nola gehatuta karretera erdi nola, eta txinoak ebai nola behita, eta jabizen, txino pila, zaten. Eta horiek zian, eskubitikan bilatzen zuen. Beste egun bat gehiago. Eta egun honetan, ja Melbournea berbegutik oso gertu ginean, dartza goetak gertu ginean, eta naparrak surfa itezun, eta nigu eta zaten izan tabla gabe, baina oso toki honak surfeako egin ezan. Eta egun hortan, ze izan zen, Australiako Opena, tenisekoa. Eta hor kantzera bintzan horreko bideo egunetan. Isto bero gintzitu dago. Aurreko egunean, laurra gintzitunen, goizian, amen, agazki honetan, berrogei irra egitezidu. Baina, horako baten, sartu zen, zuzun galerna sartu den ez dakiz zertzen. Baina hori, ebila ez izun, jetxi zen, 15 gradu arteo da, eta horreko goizian horako agodia zen, belainoa. Hauek esan zuen zozen bertzuela Melbourneen, behien furgonetako o zeako inbertzuak pieza batzuk eosi kontratatu zuelako ez dakiz zein, eta zuek untzaitezte, Melbournea, eni txorik ikustako maizela. Eta hortzion horako depuradora erraldoi batzuk, Australiako txorik ikusteko toki honena, gezurra bate, baina alazan. Baina pena, berainako konzutea, eta etzan, zizarrik dute, muturetik aurrera etzan. Eta hango antzarrabek hor bakarrikan ikusi nion, Australia egualdia bakarrik ustea. Eta ia Melbournea aliatu ginean, hangeatu ginean Melbournea ez dakizetok ikan neskotzen. Eta hoxe, itzik genuen kotxia, autobusa eta plagonetan utzik genituen urrutian, eta urdu bete bili bertza ginean, idea geratu arte, baina azkenean aliatu ginean. Eta hori, egun guztia hori nintzen, egula xirimi zerri bat, 17 gradutan, horako paraje zauden. Hau ez egin duzen mezkita bat, mateko. Horako kare zauden, oso politiak. Hau da nire laguna barra. Luze, arrastakin, arrasta atzorratzen. Eta mendiko zapatak. Jurru. Jurru ez. Eta hau zan hango liburutegi bat. Ez bat duze izen ola zerrena zan, baina. Hor, ez egizema buelta manitzen nola. Buelta zera berdinak, liburu berdinak ikusten. Hau erreka. Hau parke botaniko zen. Putzukin da zea, eta hau da Hercus canariensis, kanarieteko alitza. Ez dakit nuiz badatu zuen, baina berri bueltak izan zara. Hau zen monumento a los caídos de la guerra de la Primera Guerra Mundial, Gallipoli galdu zuela danak hiltzia da Australia guztiak. Egan memoria nintzuen olako mamotreto zarra bat nintzuen. Eta gero zen hemen zu bat sekula itzaltzen zen. Eta kriston aizia itezun hemen da, alare itzan itzaltzen. Eta gizertzak azpitika, baina horre faktura horra pasako zilean, baina diru pilek azatzen ditu da txokika. Eta horrengo, eta hauek pixka presak intzago ditzen naparrabek. Eta horrengo bastante askar, nik petzatzen baina askarra goi presan dituen zeak paradak eta zeak tokiak bisitau. Eta gaina gaztia ez zion hiri asko guzitzen nahi ez, baina erritmoa oso askara zaman bilen da. Ordu nengo ez zuen, 10 egunetan zinei hanbertzuen da, orduan toki gehiago bisitan nahi zituen da. Orduan oso askar zikoaztin, Melbourne arratzalde baren bakarrikan ikusi genuen, gehiago ez. Eta urrengo gunean, gabez zala kotxia hartu eta ordu terdira urrundu ginen Melbournetik eta horreneko bastarrian goen genuen. Horrengo goizean amentsi zuen, maite egiten kakatuak eta montxilla, montxilla. Grazia egin zian, de momentu honetan, zan toki bat oso lasaia, eta zan bidetxo hor bat zubi baten estetikan pasatzen zala eta nire hona, montxilla grazia atatzen, adapatian, tipo bat pasatzea, motor bat zan, pasatzea eta jata montxilla horrentxe juntzat da. Oh, sorry mate, I scared your rabbit, esan zian. Grazia egin zian kristona,
Eta lasai motel, eta baina, segi. Grazia da etzian, momentu horrek. Eta orduan, ja, esan nire, ez zuek azkarri dizu, azten naparra izan nire. Eta orduan esan nire, zine egin mozate, ni zineetik pasako naiz, eta ikusiko da, berriz. Zuek segi, nik disfrutatu nahi eta beste erritmo batian, bestela gauza asko kaldi goitu. Orduan pena da, baina Melbourne ingurua, oso ikusi, oso azkar ikusi non. Eta txoritak gutxi non. Baina, alare, abekuntzianen, baina, bisitatu nituen toki batzuk. Hola zianak. Hori bia, ez dakit. Palmera, ez dakit, oso arraro. Iezan ez dakit nondi gara dut. Eta hemen, pentsaba, bero itezula, no? Ikustea pixka, baina, kontekstu onzatzeko. Lengua azten hemen zion hori zut, tankera. Euskilak egin. Eta be, antxe zuten. Hala, hemen pentsatu behar dezue, hau ikustea, argazkia, eta usainak, eta salata eta ez da, antzematen. Baina hemen zion, salata bat jarraia, hola, baina salata ez zara ez zerre, baina ez zoratu itezinen, ez zoratu. Eta horako zoden milakak, hola, txitsarrak. Uste da, animali itxusi jena hori gara. Zeina bara, hau izan da, hola, bideo bakat gero ya, erakustetan da, hola, ikurri horretan, Ikurriak moitzeu da, ikurriak izan eta hiek. Antzio beste lorito bat, bakarrik ikusi nuna, hau emia da, eta barra. Loro turkesa, horako zuzizan, guztia zatika. Eta, pixka eta horrega jarraitu nun, da, garata izeneko berri bat eratzen izan, eta hor zeu beste erreka bat, uste eta hor Murray River zala, berai, no seguro. Horto gatu nintzen esan, mentxe iloiko, Eta antxe zegoen olako kartel bat, eta nun bait, abek zauden, eitzatuki bakarra, olako tuki esko zauden. Hemen mobila atatzen etzan da, hemen apoiatuta, eta argazki atatzen zen. Orduan, atatzen hemen, eta adibidez, ni urrungo aldile, posturketak pasatzen naiz, argazki atatzen, orjarreta, eta ikusitea, ikustea. Zer aldaketa izan duen, horretu horretu nabitarrak. Eta ikusi nuen toki askotan egile izan. Egile izan, ideia oso polite egitezean. Oso arrunta zen, Eta gero ikusten zuen, urjalak eta oso arrunta dira. Eta ikusten marra ze nivelan nintzen. Eta mentzeon, bidila ez da salduko gehatutzi beharko. Ez da hola! Eta gero ja iluntzen ari izan, eta bueltak agilen, eta ikusi nuen hontzak. Buk, izan da behar. Ite gora lo. Horintxe, hontzak, ez egin nola topatzen egin baina. Hemen ez ditut sekula topatzen hontzak, gana topatzen egin. Hola egunez. Dantzan zeon beste beharri gabeko beste monumento zar bat. Eta beste joi politikar bat. Eta inun berri, zera erosi. Pegatina duin bat erosi nun da, han pegatu nun. Hola, garbitu nun ingurua, ikusten zuetan nik hona arratza dala. Eta, antxe pagatu nun ikurine. Joan da, oen dika, dana jatu eta txui-txuia da. Baina oen dikan, ni martxa inunen maiatzean, hau izan zan urtarrilean, 4 hilabeteta, hemen inguruko marka hori oen dikan ikusi dezan. Garbitu nun marka hori. Ikusi dezan. Baina zaparrak eta botata bero, alaren? Ointxe parantzazun markak. Eta gero, naparrak, kapuan, txerri bat baraztu zen hola. Txerri baten arpelian. Martxa inunen txerrian marka hori zitzen. Eta gero hemen ez zitena kontau, ontzonekin, da toki hortan, baina ez zen iguala nik txaparrotan neoan, gizoma topatu nuen kataleko dira zen nio, hei, gatu nuen da, entzuten nahi nahi zaki zitxorita, hau izala egeta. Tipuak guzuzian, txaparrokin, itxura horrekin, da batien itzeiten ez zaki zitxoritaz, da zirot oskaloko, eskoloko, eta arabaron. Eta, bai, bi daude eta hau izango da, bale, eskerrik asko eta aio. Eta, iluntzen nahi zala, banekin ontzak gauza ez hau, beste bat han ibiltze zala, eta ikusi nahi nuen. Eta, initzan, bueltatxo bat ematea junitzen, eta hau hasi nintzen imitatzen. Itezan. Eta, zan, barking hau, nuo ladrador, esatean. Eta, txakurran hau ditezan. Itezan. Eta, hau ni hasi nintzen deika, eta zeitu netoritzen esken inguruan. Eta, gero, gizarra hamburatu zitzean, frontalak intzion, eta gari funtzioan, entzutean dituzu eta hau ni naiz, zan nio. Baizea!
Bai, ikusi, jote esan dituzu ikusi, ez dut sekule ikusi, Australian esan gizona. Eta behitu, erakutzen nirean da. Hor, ikustezu bat da. Eta iten nirean da, hor txasan, bera behira hor, aztezan gatatzen da. Eta tipo emozionatuta da, frontalak intxufatzen hor da. Eta gero, aurrerago jarraitu denon, eta berriz entzuten denon, eta gora behitu eta iten nirean da. Eta hola, behira jentu behira hola nintzen. Eta gero, begaite zuen da beste moa. Gizona zion, baina lipatzen. Eta, esplikatu nirean, Australian bidaiatzen itzala eta ez da gizona bat espezie ikusi inkula eta behar ikuta da. Zenbat, nik bizitzan ez ikusi izatezean. Eta, holako baten, entxupatzen nahi gineala, hola gora, ia ez ikusten genuen, zer pasazan. Nola dia, urtsintxa egalari behitako bat. Antxe pasan, pum! Eta esan nirean, ikusi aldezu baita. Eta, azizan hori jotzen, pixka. Eta entxupatzen zuen da, antxe berri zentzu, egan nintzen eta beste esfoitu batean jarri zen. Beste esfoitu batean, txakko alduta jarri zen. Eta esan zian, joder, gaur bizitzan ez ikusi da, izan zian. Tipua pos-posi puntzan, antxe, eta Euskal Herriko antipodatako pertsona batek bere herrialdian zure gauzak ikusi. Eta gero hori, hau eta gero, aldatzen izan Tokio eta oso paraizu politak. Zan erreka bat, baina gero ingurua laua zekana, jesa bezala, baina presai gabe. Ura asko zegoen, entikan ura asko etortzen zanen, gainez egitezu, eta zegoen, nolako palantia zegoen. Eta han atzian, inguru hortan, zegoen Australiako mendia altuena inguru hori. Eta gaba bertan pasan nun, eta horrengo goizean gorak hasi nintzen, mendia gora. Eta hau da, pinaburu bat, baina kakatu bat ekan da. Han daude kakatu hundi batzuk, Lenguan ez indikatu nintzina. Hola, oso mantxo egiten gara gara. Horiek zaten beltza hundi batzuk. Eta horiek zen. Ikusi zen, entzute zen, hola bitzen zen, nantzi zen, kakatua sarro hori hundila. Hola, hankakin hola eskoa bezala. Hola, hankakin pina hula bat eta behian dana pina hula zuet eta. Hemen utxintxak ateu, kakatu bat. Eta orkidea bere bai ikusi, no? Oso politia. Eta basua bere bai. Mendian gora aldatzen jutezan, eta izaia. Basoa bezala. Eta gero antzeon tren bat, handik amazetzen zana, bere garaian, moski horrez. Eta horian, zubi hori antxe zen. Eta hau ikusteko pixkat, eukaliptuak nolakoak dian. Nola dauden evoluzionatu dian. Sortzeko, materia pila bat sortzeko. Bai, adarrak etein da bere itzezian. Ni batzutan lo neola, BOOM! Entzute zan da. Aldamenen adar bat ere zitzea. Eta kotxean neola da, KAUDA! Entzute zan da. Beste adar bat kotxe gainen ere zitzea, baina. Bakare almen bat zuaitzak askatzeko, bai azala, bai oskua botatzeko, bai azilak botatzeko, eta bai adarrak eta askatzeko, baina harrikarriak. Eta azkenean hau da, honek zuba zeitu hartzeko. Hau da, azalak jutezan eroitzen, eta askatzen bezala, zubitzen jutezan, eta da nola edatzen azpilan. Da horako Australiako basuak, parte handi batian, daudelako suba hartzeko. Inda daude, hola evoluzionatu dut. Daudelako espezie asko, azilak suan bidez zabaltzea da. Orduan, suba noizean behin gertatzea, beharrezko da behentzako. Nahiz eta guri kaos bat iruditzen zutia gertatzeanak. Hemen bai, artelatza dakau. Azala oso gogorrakin, oso lodilekin, zutiak aguantatzeko, azkenean naturalek joera bat gertatzen zutiak gertatzeko, naturalek gertatzea zutiak. Gero batzutan gehiizkoak dira eta jendia ikalde iteie, baina naturalki zutiak bai gertatzea, eta Australian bateze. Ni askotan pasa ibiltzen basotik handa, ja zuaitzak eta baina erre berri, eta beste batzuk sua pizutzen, kia botatzen lurra, eta jadana errautza eta sortuta. Zua itzaltzen edo piztutzen ikustetan, askotan. Hori, eta hane bai, kontu zeuki berdezu, kotxea barra ezu ez dakit, azte buru pasazua zela, o azte ez dakit noa zua zela, porreta, kontu zeuki berdezu nun ustezun kotxea. Nik adibidez, utzi nun, hostelian aparkatuta utzi nun kotxea kanpuan, naizta Danelek zaitzen ziren kotxea, geho kotxea getik gatu zen, bateri gabe gatu zen, eta bertan gatu zen, ni Indonesian neon bitartean. Eta lehiatu nintzen, ematezun, 200 urte pasaziala, eta kotxe zon zakarra ez eta zikinkeiaz bete eta zen guritikan behera,
olako plazak zeuden, zeki zerrenak, txorianak, xiginanak eta beste goian zuaitzan asiak eta nikatzu zeuden da, apeatuta zeuden. Jo, kapotan da lehioan artian, eta bai, kristalan artian zegoen tarte guzti hori asiz eta gauzaz beteta zegoen. Baina ematezun hori, zer ematezun? El monje zibila eta, bezala, zer ematezun, berren urteko zaziala. Ba, igual. Orduan kontu zeukri behar da nuztezun kotxia, hobeto da tapatzia, edo babexen sartzia. Ez dela, hori hango, landare hori da, gauzak bota eta botatzeko. Eta ez da ailatun izan, goi mendira ailatun izan da, jau, urtegi hau zian. Eta ja, behatuki ondatik inguruan ikustezean indi hauek. Eta mentzauden, Kosiasko, Australiako mendi altuena, ez hau, baina atzikaldian nun bai bazen. Inguru hortan, gaurruko gunean hileko nu. Eta adetu nintzen beste toki bat egoz, animalitxo bat egon. Untxilla bereze, untxilla oso horrunta bat toki askotan ikustezan, batez kostaldian. Beste lehenan bat aserea berari, txitakin. Eta kanguruak, ikila. Hau ez da ezerre, arrazian parte bat ikustea. Tente, arra. Arrotuko zan da. Eta kangurua, sakutik ganateten. Tek! Tek! Kampoa. Hau galabi bat, beste espezie bat, bertan bakarrikan ikusi nuna. Hau zan beste montaje baitako bat ditezuena. Oite zuen itxe guztia bat ezuen kotxian, eta antxe botatzen zuen. Itxea. Erreka dauzan muga, Victoria eta New South Wales bitartean. Eta orduan, garazen egiteko, igerian bazaintzak bezaldea, eta bolta. Hau zion, kartela zion, amuarraiak eta izokina zen. Zartu eta bere gaia egin. Antes zeuden da zen eurri, eta zen bat, eta zen pixu, eta dana goztia batzea. Eta ja hau zizan panorama, zakua, kampin ere mu horrena, netzela kampina, kotxia utzi eta oso arrunta bidean zera toki horiek. Eta natzian, mendi altu, zerako mendi altuen, kankuro zingurauta. Eta bila da, Victoria da, hamen bukatzea. Bideo batzuk, hamen ez da ikusiko, baina hamen hanka bat ikusiko, hamen hanka bat. Arrotuta zierota. Claro, zekan aurreko zuaitzian barano bat zion. Nola zegoen begira baranoma. Claro, bestia dana. Hillo, ikustu inbertzun bezala antzia tapatzeko. Antzia bat. Usteko animaliak zina egiten. Habe, ¿qué va a hacer? ¿Ven, Anche? Isto razi egiten zuen txoria hori. Pájaro apóstol, dice la madre. Dice gizatik hau nahi, bueno. Eta beka entxezian, dena artizkipea, batxaraz, como Pedro por su casa. Y muar. Eta beke bai, hola zian, aixerik. Eta gizatik hau nahi, kamara grabatzea konkurso zaratak, ez du? Hau da, ekutzen genuen. Hamutxe no. Iepa! Hau izan oso arrunta. Asko urte. Lehenago bekin tenia, politza bazi, baina soka bat imazio que bai. Baina mazte ez dut ematen. Ez dik emate, baina... Nik el zuko da gizoa, ikusi da gazoa, eta beste asko ere bai ikusi jozu. Iepa! Hau izan, oso arrunta. Egile zaizak ikula ez hori dena hori. Ez da izan nahi bai eskaten dut. Ez hora dugu. Ez lotan. Ez pentsatu hola, ezin ezule egezin. Hola, bema guzti. Hey Skippy, how are you doing, mate?
jainkoa. Ikusten, nola jendien arte, no, eze, botella. Hau... Hau ja da, hemen kandantzudan bezala, edo astundan bezala. Izango izateko. Hala. Hori, lurreko motxila hori ere? Ez da gizenean. Aitor? Egia. Ego. Bai, hau da, goimendiko herri bat, eski estazioa zela bota. Eski estazioa eta zauden, hau da zan noski, baina bezala bai, elurtuta dutela. Hantxe, itotzen hasi nintzen, Australiako mendi altuena, nire urtetan. Eta ikusten jahan goian zoitzak ostura hau zauden. Baina, karo, udan osturak inaungatzean momentuak da ez zauden. Arroako pareja zauden. Nahi, beste planetako pareja. Han behian zera, telezilak eta zera nahi. Niko izeko 6tan esatu nintzen, o guztetetan hola. Hazintzen goraka, ordu erdi bat alagun, 7 gradu baita zituen. Iotzen hasi, eta ja gora letu nintzen, ja ikustu zen, goian zion telezila eratzen toki hortan, eta hortik aurrea, telezilatik aurrea, gauzi zen. Gipuzkoa kaleako gauzina, antxe hartu zikuen. Eta hortik aurrea, ametxe zeuden, eskubitan zion, telezila eratzen toki hori eta taberna aleta dana zion, baina, goizeko 7tan ez zion, nio, etzen ezerre. Telezila egitik atzen, jo entetu nintzen, telezila mutiotzea zela. Baina, bueno, eta hortik aurrea zan, 100 metro ez dakit paseo den, desnibela, 6 kilometro, plano, etzen ezerre, eta hola, malegoia. Hola zan, eta klaro, jo zezian area, eta ja, Australiako mendi altuen nahi dut. Eta aliatu nintzen, ez zauden, batzuk, langile batzuk, holako ze baten, nola dira, karriko txeloitako baten, biltzen, eta nineon, kaltza motzak, baina motzak eta 7 gradutan hor 2000 metrotak batura. Eta hauek zuden gola behin nahi gola. Eta klaro, behiek aiatu zian, kotxean gora nio, txakiko jakin, alkatzen ja kanpoa, eta kristo motza dake, baina klaro, nik hilotan eskanezak izeman metro, eta ja behotu nizan jatak gora nio, eta hauek adituta zuden, baina itxura sekula mendidez, ja, ez dakit ez jaban, hori. Jarraiz ez da, hori. Ikusteko, nola zaitzu gana natura, hau beste barajia, ilargiko barajia, hola zandan. Ikusten? Lebadizo, aidentzen. Dan aidentzen. Ezan, han bertan ezerra izikutzeko. Ezintzen joan bertatik anarten. Ezintzen ezerra ikutu. Zan dana berkina, zan. Ezintzen ezerra. Zan aidentzen. Hau da, ja, mende altuna. Ikusteko nola gaite duen dana, ditu. Arriba zeon, ez da ikuture harria. Ez da ikuture. Eta hola zauden, hola asko. Ez zertezula, bat ikusi eta asko zauden. Eta batian, bide erdi-erdian, hola, harria eta zulu hain da. Eta hola zi. Dana hori, ez da. Eta aizian nine hola, aizian ja bide bat iten. Ordu egitezun, beste bide bat egin gulatzezun. Eta beste ja horretan aizian, hortze zuen, beste tipo igan abrigatuta zuen ja laren aizian, baina pina horrez. Eta hau, angurutira, hankaberra da behian, kapitala. Eta elurra. Udan, Australian eta elurra. Eta azkeneko tartian, azkeneko 200 metroak horretan aizian. Bueno, inberrean bidatxur bat, zuen montatu! Zea bezala, amengo estampida bezala egituena, txapelari bat behar. Zuen berdina, berrota bat metro hilatzeko. Ez ikutzeko lurra. Eta goian, argazki hau ekidin ninun, bere momentuan. Guretuko zuezatikan. Baina, bueno, ikusteko tontorrian argazkiatan. Hoi, koloreik aukeratu, justu, bueno. Baina... Ez, horretan aizian da. Eta orduan zeuna, kultura dut agazekin. Horretik antarri zuen.
ez da batik ioza da eta zinta ikierri handia da gura bazan. Ez, horren aizian da itxin zuen ere hori, eta jarri berren maila txuri bat, gola, eta egin. Hoi da, biztoso. Eta irango paraje egin gutira ikusita Eskoziko Highlandsak emate bera. Eta goian zauden bitxori klase bakarrikan. Hau, eta beste txori txirta bat. Gabe zizian. Bere bat, eta txirta bat, gehietzen, bitxori klase bakarrikan. Eta zetxin itzan, bazkaldu nun, tontorrean esatu nituen australiana batzuk, tan behiekin bera nien txin itzan. Eta izkeran Sydneyeko ziala, eta ez dakize Malikoak, eta gio real dugu bizita bendian, Malina bai, hortikan azte batzuta. Eta berak itxin itzan, behiekin bazkaldu nun homenaje bat hartu nuen, eta kriston arra ikuska da, no? Zeakin, bere saltza, pantxapinean saltzakin, da egon. Eta gio, martxe gintzuen, ani bazkal ondoan, pasiak nintzen mendira. Zeudelako txuri batzuk, bakarrikan ikusiko nitunak, nire bidaian, eta saiatu nahi duen. Eta junitzen, da, hola ikusten. Dana hola, dana errespetatu dut, natura errespetatu zikiari. Bandarek, autokotu hau da txorilla, baina nia. Hoi, nia esan, eta agarra hau da. Arroxa, txantxangorri arroxa bat. Honen bilan egon da, bilotzak gola, entzian, ikusi honen, antxe nila argazki jasatu jo. Eta gero zeon beste bat, hau zen. Ez txantxangorri bat, honen bilan egon egon. Hau da beste loro bat, Rosella izan, hau? Eta meo jetxin itzan herri batea eta hau lako bat zuen. Eta argazkietan nion, asko beste ez berrakingo baina. Hauek makalak dira, txopos. Eta horrek atentzia ditu ziren algatu nintzen kotxean argazkia gertatzea. Hamenko hau zuiz batzu dialako. Horreneko aldi ez duen ikusten ditu nahi. Eta hau jarraitu dut da kanberra bitartian, bi ordu gola zaudela kotxean. Zemolako paraje bat aurrekoak kontatu dena bezalakoa. Dana hilarria bezala, belarrakin da. Eta harriko eskorra ondioekin. Zeregetitan gerako da bai, pixako bat egiten. Hoi da, azkenean 1000 metro ingurua zeon hori, 1000 eta zeo igual, eta asko da. Porque itxasotik gana bai, aizia eta tortzea asko. Oso erungo aizezu da, eta hori da oso altura handia nango bazen bezala, eta vegetazioa ez da egin ondo bazten. Eta ere baletu nintzen, kuruse batean, beste histori grazioso bat. Bona, montas aparte. Baina bastak ize, bandera gara. Imperio Austriako, ez da? Ontxe, edatu nahiz. Bueno, muy aparte. Aliatu, zeon, bide gurutxo bat, eta zeon, ez dakit, kilometro terdiko karretera bat, tontor bat eratzen zena. Eta hor handikan ikuspegi, hau ez da. Bueno, kotxe bertan laganun, karri kotxe horren ondaren laganun kotxea, eta zen, oinez kongo naiz, eta harta gauzak ikuste jo. Hasi izan hilautzen titititik, eta erdibide neola, kotxea hundio itako bat, kamio izar, kotxe erraldo joitakoak, lan kurizer da, baina versión gigante, eta atzian, zer batekin, remolke hundi bat eta karabana bat ezela. Eta intzuen, eta egun metrota hola, gehatu intzian. Bide erdi gehatu zen. Batu batena, Andre bat egizta kotxetikan, txofer, kopilota bandetikan, hola zutea, altia irikitzeu, atzekoa, eta hola galtzea zait. Eta ni, hola gatu nintzen, eta gaitu nun, da, aliatu nintzen Andre gana. Venga, hillo, zantzian. Eta, nola? Eta nian, badera hillo, emango zaitu gora eta. Eta bero, egiteu eta, 20 gradu ditezuten. Eta, ez, nik kotxea behan apropos utziet, oinez hilotzeko da. Kotxea, itxizun atira, josan gora, eta bukuran txakur. Arri-garria, nik gatu nintzen. Baina, hau! Claro, horri benetan kontatzea ze nolako dian behiek. Ez duela bietz bat moizen ez behi jarrean. Eta, zukadeina tontorraino alba duere, kotxea mugu jala. Baina, hori, gehatu eta iketzeko zen. Eta hau zen, horrengo herrian ikusi nuntzea. Aurreko nahitatu nun, aborikenan talde desberdinak. Hizkuntza talde desberdinak. Ikusteko, ze balia da. Gaur egun, ustez, 14 bakarrik angatzea da. Inguru hau guztia, noski galduta dago.
gehienak galduta daude, ezagututa daude. Tasmanian aborigenak ondela aspaldi galdu zian, ondela 100 piko gute uste pizza azkeneko aborigenak hizkuntza hitzaitezuna, azkeneko, hemen Tasmanian. Baina dana dokumentatuta dago, hemen ezagutzea gana. Ikusteko ze aberatza zan dure garaian, uste zazpi barbaria da hitzaitezuna hizkuntza. Aborizena estranjeriak ez du hitzaiten, oso ez da ikasten. Ez, hemen adibidez Alice Springsen hemen arrante hitzaitezuela. Gero ere bazen, zatik dituzuen, Northern arrentre, Southern, Western, hau hitzaitezuen. Azkenen oso gutxiko urruti zauden aldeak eta zibilizazio oso hau entzatuta bizian, orduan. Bakoitza behin, hemen bezala, eta inakute zela eta aia akute zela ez behin itzaitea, berdin izan ba. Baina hori, bakoitza hizkuntza desberdinak hau izan. Eta hemen Alice Springsen esan zien, 19 eskola guzti zaudela eta 3 aborigenez bertako hizkuntzakin erakutzen zuela. Hala esan zien. Ikusteko ze aberezta zuzen. Eta hon beste txoak hilo dituzten hona. Bai, lehenko nahi dutzen hona bezala ba. Eta ja Canberra jatu nintzen, Canberra inguruan ez zauden hola ezegune handi batzuk. Eta da zauden. Hemengo piztik eta ez zauden hona. Hemen, inguru honetan olako bideo bat zion, gaina bere gabe bideo bat zion. Eta muti bat ikusi nun gehatuta biden. Eta zen nahi gotego, nahi behira izan hola batzak atarteka behitzi ziren. Zen nahi gotego nahi. Aiatu nintzen da, behira onduan olako kangurua zen. Bideo onduan, hola gehatuta. Bilarra joten hona. Claro, zanía, what happens, zanía, ¿qué pasa? No, que quería pasar, pero me ha aburrido, ¿verdad? Estaba esperando que a ver si con 2 personas si se mueve un poco tal. Ah, sí, pues ni kriston kuriosia dienekan. Así nintzen lurreatzen hola, a ver, no arte uste zian, claro, oia, besua luzatzeko mogun, ja, nola entzun, gaztatu zan gehiago, eta zian, oantxe, bakazu pasatzea, Bantxe muñean. Baina, kapitalan bertan, kriston kangurua, bide bastarrian ez da bastartzen dago. Eta hori, ja Canberra jatu nintzen, hostelo batean nintzen, 9 egun pasan izun Canberra, jozenik kontatzen nioa esaten zian. 9 egun? Ezintzen hor. Egon, lagunak initun, habitazioan 10 pertsona sartze zian, 9 egunetan, sartu zen guztiakin hitzain hon, guztiakin elkarrezik daukinun, eta askokin noski lagunak initun, da planak egiten egitun egunero. Osea, bestia da, ikustea, honea jun, bea, beti zozit egin. Eta hori, parlamentua hau zen, parlamentu berria, tontor baten hilotazion, eta hemen ema izatezu, Jesus, ez da eta inio retortzen honea, zer beharra da guztia montatzeko. Bueno, ite zuen. Eta zion, dana oso ondo montatuta zuen, Canberra da, dana geometrikoki prestatuta da. Eta zan, hau da parlamentua, dena garrazila, baina bizkarra eman da, eta parlamento zarra, horra aurrian, rekta luzo-luzoa, bitar tartian ez da ikusten, baina lako handi badago, ikustu tapatu itegonek. Gero, rekta luzo-luzo hori, eta onduan kilometro terdiragola, dago, memorial de la guerra, de tal, la guerra que perdieron, danak intzian guerra eta. Eta goian, tontor hortan, Mount Ainslie da, dana dago hor hartuta, da Meritontor ondaine. Dana ege bezala hartuta dago, Meritontorrian hor goian dago egize histori, eta behatoki bat dago, eta mendi hori tale bat hori zion. Eta gero, parke botanikoan, horako gozo zen, pasarelak eta soiztatik amatatzen zirenak. Hola, eta hau xero bai. Harrapatu nien hori behar. Eta dut zagan kakatu bat, gan izan hona. Oso polite. Hau da Canberra, ez da gehiago. Hau da Canberra. Ez da gehiago, eta dira etxetxok dira. Ondo nik uste, etxe gehiago baina, danak itxek dira. Hau da zentrua, ez da gehiago. Hori da, pentsatu behar dezue, 1901 hiltzan independiente Australia, eta hor non sortu zen. Ondo hau urte ezka. Uste behan dugu da dana sortu zela. Nun baiz, zazake, disputa bat, Melbourne edo Sydney izango zen kapitala, eta hori nintzuen zerotik beste hiri bat, diskutitzei ikusteak dira. Eta hori nintzuen tartian, mendian, goian, hau dago 6 metro eta uste, baina alare, goi mendian nengo bazan bezala, neguan putza handia edo. Hori, bain dala hilabete 0 grado itezik non, goizian.
Eta, hori, hori da erdin daun lagua anatzen ikusteana. Eta hori ikustea beste perspektiba batetik, beste puntetik, argazkiaren amendik antzan, Parlamento Zaharra. Hemen dago, hori ikustea, asentamentu aborigen badago. Parlamento aborigen, horako ez ditzei. Eta horro da sentatuta, guen dela berroen duzutatik anola. Eta horro dira, eta horro azkaria bizitea. Eta protesta bezala da, hori jarrita. Horrean bandera da, hau guztia montauta dake, hau War Memorial da, Memorial de Guerra. Eta dana oso geometrikoki prestatuta. Hau da, Ganberrako berekin zarrena. 1800 da laro inguru, ondo berrako marrute ez azkala. Hau da zarrena. Eta hori bai kalea erdintzion, tengo edu zerrikan. Eta hau zan, Parlamento Zaharra, hemen ondu batzun ezin zan arrazik atea aurriken antzea horretari, itxuraz. Eta hauek dira banderak, oso apunta dianak, baina guk ez dut ez dizkigunak, hau Australiako bandera da. Hau aborikenan bandera da, eta hau da la bandera de los habitantes de los isleños del Estrecho de Torres. Hau da, Estrecho de Torres. Eta guri txoak egin zaigu, baina genetikoki jatorria desberdinak. Bakizu hemen Papua Nova Guinea gehatzea da. Eta genetikoki Australiako aborigenak hemen bizidianak, genetikoki guztiz aislatuta gaude gizakiekiko. Oraindik ez dakie berez homo sapiens dian o ez dian. Ez dakie jatorria nondik datorren, eta oso desberdinak dira, arraziak ikustezue beste espezial emateko, itxuraz. Eta hemen inguruan bizian jendeak beste jatorri badaka. Papua Nova Guineako antzakia dake. Eta horiek ez dira aborigenak, horiek dira isleños de la Estrecho de Torres. Hemen dugu guarte pila txiki-txikiak, eta horiek dira. Azkenean, ez dakit, Euskalduna, Katalana, Gallego eta zaku berdinean sartzea bezala. Bakoitzak bere historiak, bakoitzak bere jatorria, eta dana, eta berdinean, azkenean. Ikusteko badakela bastante zea hori. Bere garaian, hastakei da barbaridea asko indako gira historian, baina gaur egun zer konsistentu ondia dago eta errespetu ondia dake. Hirurogeita hamabost arte gola, oso rasista zan, legeria. Eta oso pertsona txubila ezana ez zintzaren, herriata esartu. Alegia, nahi izan zian, gizon batek, australiano batek, zuk ezingo zen usartu, Australia. Antzia, moreno puntu bat egazula. Antzia. Itzalutan pasaren dugu. Hau da, beste zoik bataten nula, antzako beste zoik bat, baina hau da, beste makal bat, alamo blanko da, eta kuriosu egitzean da arrazietania. Eta xagusak gehiago, kapitalan bertan. Beste, hau da, el chorro de James Cook. James Cook ez dakiz ze, baina, un chorro de 100 metros da, balantzako. Eta gero gabian, se beharra dago, hortzi zen txorrota. Eta gero gabian, argi jolas bat eta egin zuen egun baten da, gu ikusteak nirean. Claro, aiziere bat dago. Hemen dago karretera bat, eta hemen parkin bat. Eta gu momentik nahi torriñan, eta hemen ikusten ditu mundu guztia, galatze, baina ikiarrik. Barrez lertzen. Etortzen jendea Amerikan kotxean, eta buelta bat ematezun hemen karreterak, etortzen honean, eta kalada bat amatezun denak, txorrota 1 metrokoa, jutezan, aiziekin araño, eta bueno. Denak aterkiak idezpaia juten. Horrek grazia, beri bat, gamuski. Eta bueno, hemen irilean, hau da, hemen zentru hemen onduat dago, eta hau da variante bat ego zuzen, rekta luze bat, eta hiru karri alde bakoitzean. Eta erdian mediana bat dago, belarrakin. Aurreneko eguna, aldatu nintzen kanberra, gortikan aldatu nintzen zentro baino. Eta batean, gidatzen nintzen da, mediana erdian ez dakit igual 20 untxi zauden. Kapitalan, Australiako kapitalan zentruan, belar pusketa batean untxiak gortzen zuten jantek. Eta da, guztiz kontraste ikiarri handiko zera. Zuki bat. Eta beha, kanberra utzi, tipo ingles bat ezautu nuen da esan zian, nizinea nikoa kugaldea algarrika. Eta hori. Gabez botatxo ematek egiten, behar linterna fokoa zekan da, horrekin gute ginen. Eta xako txiki bat ikusi genuen. Eta edo esatu ginen eta horreko gunean ikusi genuen. Herriko baten ondoan jarri ginen, txingokin garritu ginen. Eta, claro, inglesa emozionalta zion. Zantzian, ate ez margazki bat, txingokin garritzen. Tupa emozionalta zion, errekan txingokin garritzen izan, margazki jatean nire familiantzako. Eta
Eta horreko goizean ezatu ginen, eta hoxe zion. Agarreka gainizka itezu, eta hona nire zera. Beste 1 metro bat egin dira. Eta hau, pixkat aurrera gauz egin da kostaldea, bastarra eskimo ez egon karreteran, da hau zen, the Winnie the Pooh Corner. Eta txobakeik mordu edo. Zerogako txobakeiak bastarra zera, baina Google Mapsen ikusi genuen. Winnie the Pooh Corner ikusi genuen, da hori gatu ginen, aprobos, noski. Eta hori akostan zan. Eta hau da, dartza hau, hemen, aliatu ginen, toki batea, ez dakit, kostatu zeigun, ez dakit, ordu berdi baino gehiago aliatzia, herria bertan da, hemen da. Buelta zarbat eman genuen geho bidea ere bai lurrezkoa zan da, zulo horretetan. Aliatu ginen azkenian toki horretan, eta ondartzen kangurok edo. Eta baliatu zan gaba, eta horrekoak zanatu zian. Pozumak. Baina geho bidea hode oso graziosak, bidea graziosak dira. Eta hori, hemen, zilarrezko bidea. Eta hori, Pleiades. Berriz baina kasua, Subaru untzea, marka. Eta hori. Urrungo goizean, aira, espa. Kristo lata batezun. Damba, eman dien bat dita. Lata. Eta toki hortan eska bat apartatu zigun bat abene. Eta hitzaiten arekin. Eta urrungo goizean, baina zakuntzan ondartza, eta batatu zen ginen emozio bat zan zigun. Zineieko esan behar, eta gila, aztalean. Joe, kangurok ikusi dut jantzidan. Eta, kangurok ikusi dutena, aurreneko aldia da, basakiak ikusi dutena. Nola aurreneko aldia da? Bai, zoologikoa deta ikusita, ez da, baina sekula basakiak ez da. Batea kontu, ze jende bizidan planeta honetan. Australia da, ez azkan 2 urte. Zehazkan. Eta ez zuen sekula kanguro bat ikusi. Harri-garria. Zate bai zu gualari bat ezakilako bere izten, baina ez zura izzer ikusi. Eta hau zan, Jarvis Bay izena zuen, baina totalmente paralisiako, pelikulako bezala. Ura gardena, ondarra txuri-txurila, harri-garria, poli-polite. Eta bueno, hola hori argazkik, ja goguten di pasada, eta orduan bideo bat zukareko jut, horrena Australiako gailurretik, hori biden da. Bera, bomba da, hemen, hane badaude. Hau da, kontura, Kosiasko egiten. 2200 da 28 uste eskala. Eta, haber bideo gehiago. Hau ikusi genuen hasieran, horrenekoa. Asustatzen. Ez zuen, bidurtzen bat. Igual pixak itxututa egon zenean, gine. Hori kontutan hartu horrekoak. Eta hori... Hey, Mike! That's tasty, right? Enjoy your meal. Oh, shit! Ow, shit! Mira, Coca-Cola la voz, nahi laguna guzti ditun gauza duzik kanpon, da gero hoxe, gatzen zen, hemen, bai, bazion de pozun. Ez ziren, barre, ez ziren, barre ez da ziren, ez ziren. Da gero bai, urrungo goizean, kotxe onduan. Kostat, bari? Baina gero, 2 metro hola da, azizkan horrek, Ez dira arropa. Entzatzen honika, baina. Hemenek hauek. Gero hori, bai. Desilizon izan da honek. Zuan diamota bat, desilizon. Eta hori, bueno, gaina guztet, bastante ondo, Hau da egitzen da, azkeneko arrazik. Bastante ondo. Negi esan. Eta gero, hau, hau, askarra dezateko hiru bukatu arte. Eta hau zan, zautza bezala. Segundo ez da hola. Pasada. Eta hau zan, basta txiki bat. Surf beach hola, uste ditzen ez hola. Kristo nolatu, poli-polita, perfecto zian nolatu. Oso hona, oso toki goia. Hau betzeko beach hori. Hau bon ondo onda.
parranda botan inglesakin hemen. Eta hau, jardin botanikoa. Oso polita. Hortan ahataz beteta, jardinak. Kokaburra. Kakatua. Aliatu nintzen gordia inglesakin baraten nintzen, inglesak surfa nahi zula egin, eta bueno, anutzi nun. Eta nik nintzen mendira, horra nesetan handi bat zen. Eta hoxe, area urbildu nintzen, eta txori berezi batzuk zaren hor bakarrik ikusi banetunak, eta urbildu nintzen. Eta hola ez esan.